Gauza asko. Gauza asko eskatuko nizkioke batez ere aurreko jaurlaritzak egin duena ikusita. Lehendabizikoa lau urte, hiru urte terdi eman dute euskara plan bat egin nahian. Ez dute ezer lortzerik izan eta denborarik galdu egin da. Eta ez dute ezer lortzerik izan sartu direlako errealitatearen kontrako borroka batean. Alegia, nahi izan dute hemen dagoen erderazko kultura sustatu eta konturatu dira ez daukatela oinarririk. Beraz, errealitate printzipioaren arabera funtzionatzen duen kulturarentzat laguntza bat. Zanet, ez bakarrik hizkuntza gutxitu bati zor zaion laguntza bat, ez bakarrik funtzionatzen duen kultura badalako. Eta erdal kulturak hemen ez du funtzionatzen. Hemen erdal kultura kanpotik dator. Eta hemen erdaraz sortzen duten, bueno, batez ere literatura eta erdaraz sortzen dutenek referentzia ez daukate, hemen Madrilen daukate. Beraz, errealki, hemen dagoen kultura euskal kultura da. Euskarazko kultura da. Eta nik uste dut, gogoeta hori jarri behar dela mahai gainean. Alegia, euskaral kultura lagundu behar zaio, ez hizkuntza gutxitu batean egiten den kultura dalako. Baizik eta Euskal Herrian nagusi izateko bidean dagoela, dagoen kultura bat dalako. Eta horretaz ez gara konturatzen. Ez dut esaten konsumoari begirakoa, sorkuntzari begirakoa. Badakigu konsumoari begirakoa, hemengo gehiengo batek espainolezko edo frantsesezko kultura konsumitzen duela. Eta euskal kultura oso gutxi konsumitzen dela. Baina ari nahi ez pentsatzen sorkuntzaren ikuspegitik ez da. Eta hemen sortzen dena izugarrizkoa da, arlo guztietan. Beraz horrek respeto bat ez ezik, behar du errekonozimendu bat. Errekonozimendu real bat. Ez da? Eta berbideratu, esate baterako, espainolaren, kultura espainola hemen indartzeko, artifizialki indartzeko egin diren aleginak. Eta gero norbaitek horatzen naiz Matias Mujika batek, aspaldian libelo bat idatzi zuela, esan ez, euskal kultura laguntzetik bizi dela, hori gezurra dela frogatu du PSOEk. PSOEk espainolezko kultura bultzatu nahi izan du eta ez du lortu. Beraz, libeloaren helburua etzan euskara baizik eta igual erdera. Bestetik, sortzaileak errekonozitu eta sortzaileak eta sortzaileen atzitik dauden taldeak errekonozitu eta hoiekin estrategia eraginkorrak bultzatu. Hemen erakunde mailan ere kulturak erakunde asko dauzka, lan txukuna egiten duena, eta ez bat naiz ari bakarrik nire elkarteri buruz, ez lan txukuna egiten duena, lan asko egin duena, ekarpen izugarria egin diona euskal kulturari eta munduko kulturari. Horretaz ere hitz egingo dut. Eta hoiek behar dute lagundu eta hoien bideak babestu eta beraiekin bat joan. Eta bueno, nazioarteko hotze prozesu bat ere edo estrategia bat ere ezinbestekoa da. Kontuatu behar dugu euskal kulturak saldu egiten duela nazioartean. Nazioartera joaten garen bakoitzean, nazioartea txundituta uzten dugu. Edozein gauzarekin. Txalaparta batekin joaten balin bagara Txinara, automatikoki bilakatzen gara txalaparta batekin, alegia bi ola eta bilakatzen gara bertan fenomeno bat. Hori horrela da, zan nahi dut. Oso kultura berezia daukagu, euskal kultura. Oso kultura berezia da. Oso kultura ez ezaguna. Ekarpen asko egin dizaiokegu munduko kulturari. Behar dana da hori ezagutarazi. Baina ezagutarazi ez modu folkloriko batean, baiz eta modu estrategiko batean. Seriotasunez. Gauza planifikatuz, gauzak eginez. Zan, nik uste dut, hau fundamentala dela. Eta bueno, esto hortik aurrera ba ikusiko da.